Bueno, egingo duguna gaur, jakingo duzuenez gaur Santa Lucia da, Zumarraga merkatu esaten da eta guzti. Eta ni orduan akordetu naiz Tapia Leturia eta Murizaen kopla zahar batzuekin, Murizak sortuak eta izena du Santa Lucietan. Eta bueno, han hitz egiten du, gutariko askotarako normala diren gauzetaz, Vitorias, Gamarras, Aitas, Amas, Txerrias, Urdaias, Durango, Urkiola, pum. Entonces, abestuko. Santa Lucietan gabada luze, San Bernabetan egune, nobera ondo egonezkero, ez da erruki lagune. Antxe joan da Bituriera, Amalepoan aratute, antxe dorri da Biturietik, amabidean galdute. Biturier baino nantzago legoa batez gamarra, katarraldoan plan egite, antxe itxidon zen narra. San Antonio, txarriek eso danean, San Antonio ez da esaten urdeie jaten danean. Loguren azta loiko neuken, baneko erako lagune, badaukot lagune baie, agure lepo mapurre. Oba batxua kunkurru, garzoa eta bien erdu, alboan dodaz papaua baino, gurago zinute dazu. Asiak eginak dinudi, eginak urre gorria, Andra galantak askoitin dira, galantagoak aspeitia, Altazkuen eguarratira, altazukua ziratia. Señoren aita praia daka, amabean kasautea, eta okerrokaz baile dirudi, agi okerrekaz ama. Etxe gainean egu gorrian loratu da ere inotza, non eta noren ondoan eta bilgure gizon motza. Urkiolako denderuari legeltarren urdian, zaldar batek urten deutxo orkatileko zanean. Urkiolako denderuari laurogehigarren urtean, zaldar batek urten deutxo orkatileko zanean. Yeah.